Eibarreko Andretxeak hartu duen erakusketak luminestenteak du izena eta izen bereko liburutik ateratako lagin bada edo liburutik ateratako zenbait historia biltzen ditu. Luminestenteak deitu genion, liburuan eta erakusketan protagonista diren emakume guztiak jaio direlako eta hazi direlako inguru edo testuinguru oso ilunetan, gerra egoera, pobretze egoera, goseteak, migrazioa halako egoeretan, baina hala ere gai izan dira bere patuari aurre egiteko oso resilienteak dira, gainera indar kemen hori kutsatzen dute ingurukoen artean eta horregatik iluntasunean argia egiteko gai diren izakiak dira eta guretzat da luminestenteak. Hau egin genuen 4 urtez, berdinetan, urte bakoitzan bidai bat egiten genuen, eta aukeratu genituen 4 herrialde oso ezberdin beraien artean, alde batetik ezberdintasunak garrantzitsua direlako eta islatu nahi genulako ere hori, baina batez ere zoritxarrez berdintasunak beraien artean ere edo elkar edo topagune horiek ere badaudelako indarkeriaz hitz egiten dugunean eta emakumeez hitz egiten dugunean, ez? Baina zoritxarrez kasu honitzetan indarkeria struktural berdinaz ari gara, naizta leku herrialde bakoitzan bere aldaera ezberdina hartu. Proiektuaren helburu garrantzitsuenetako bada ikusaraztea behar bada hain ikusgarriak edo hain esplizituak ez diren indarkeria horiek, ez? Eta kalean bizi diren personak badira ikusgarriak ikusten ditugu, baina era berean iruditzen zitzaigun dela ikusezinena baita ere. Kalean bizi bazara, baina gainera emakumea bazara zer gertatzen da, ez? Eta esan duzun bezala, testigantza oso gogorrak eta latzak entzun genituen, eta batzuk zenion moduan erabakitzen dute bere maltratatzailearekin edo bere gorputza saltzen duen tipoarekin elkartzea, nahiago delako erasotzaile bakarra eduki, ez dakit zenbat erasotzaile potentzialen aurrean bere burua ikustea baino, ez? Euskal Herria izan zen, eta orain hemen gure etxean zer gertatzen da, ez? Eta zaila ere neurri batean inplikatzen dulako gure buru barrenean begiratzea, gure inguruan ere badaudelako kasu gogorrak eta agian ere orain arte ez genitunak entzunak, ez? Eta horregatik identifikazio lan hori zaila izan zen hasieran, jo genula razializatuak, rasismoak, migranten egoerak eta kontatzera hemen bizi zirenak eta noski hori oso garrantzitsua eta interesgarria da, baina erra genuen, eta gure gorputzetan ere badaude indarkeriak, ez? Eta horretara jo genuen gizartean emakume txuri gazte bezala ze sufritzen genuen, ez? Eta hor sare sozialak, indarkeria estetikoa batez ere, iragarkiak, publizidadea, gizartean bizi dugun emakumean gorputzako presio estetiko hori ere lantzea interesgarria iruditu zitzaigun, bere marra gorri eta laino guztiekin, ez? Ze zaila aldei berean, baina ze beharrezkoa eta ze batez ere ikusezina den. Historia politak ere pasa zaizkigu erakusketa honekin eta kasu batean behintzat badakigula emakume batek irakurri zuen eta ikusi zuen erakusketa guztia eta joan zen zerbitzu sozialetara laguntza eske konturatu zelako biktima zela, ez? Edo berak ere indarkeria jasaten duela eta hori abixatu ziguten eta horrekin bakarrik justifikatu ikusten da bueltaka ibiltzea gure kajekin goitxi eta beti eta iarran olako historiak entzute edo behintzat ate batzuk irikitzea eta mundu berri bat ikustea batzuentzat eta beste batzuk bere burua, hemen igual pentsaraztea hori da gure helburua. Eta naiz eta oso urruneko historiak izan, oso urruneko kulturatako emakumeak izan, guretar sentitu behar ditugu eta emakume hone askapen borrokan haue guztiak ere besarkatu behar ditugu, elkar besarkatu behar ditugu eta bat inon loturik behin ez gara libro izango, gauza bera, ez, emakumeen zerara ekarrita.